zara, egin dezagun otoitz. Pedro eta Pablo apostolu doatxuen otoitzek lagun gaitzatela jauna, eta zure graziaren lehen doaiak haien bidez eman baizen izkion elizari, beraiek iritsi zaitutela hori, salbatzeko behar dugun laguntza, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
Pedro eta Paulo apostolo santuen jai bezpera ospatzean, gurez ezer ez degula merezi dakigunok, egizu pozez bete gaitzala zure bihotz honetik datorkigun salvamenak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen online eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoan guztidun beti edeko horri. Pozez beterik goratzen dugu gaur, Pedro, zure apostolua, fedearen lehenengo aitorlea, bera, Israelgo ondatak bilduz, Eliza eraiki zuena. Kristoren familia bakarra biltzen, eta orain, zure ostean, Paulorekin batean, bat eginik dauzkagu gure gorespenak hartzeko. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Kanta dezagun aingeruekin, kanta ederena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Zeruta lurrak goresten dute, goresten zure aimena. Osana zuri zeru horietan, ta goralmena, bere ikadua orain da beti, gure gana datorrena. Osana zuri zeru horietan, ta goralmena, bere ikadua orain da beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin karizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak.
bereziki Jose Saizar, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz akizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia Toatsuarekin, apostolu santuekin, San Pedro eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko Alguztidun horren Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsi gari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerena, santu izan begi zure izena, etor begi zure erreinua, egin begi zure naia, zeruan bezala lurre ere, emain dizu gaur egunotako moria, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gutentati garaman, baina atera gaitzaztu gaitzetik. Atera gaitzaztu jauna, gaitz guztietatik emai guztu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinispenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea. Jangoikoaren gintotxa, zuk entzen duzuguruko gozatua, errotik jauna. Jangoikoaren gintotxa, zuk entzen duzuguruko gozatua, errotik jauna. Jangoikoaren gintotxa, zuk entzen duzuguruko gozatua, emaiozue pakea. Una hemen Jangoikoaren gintotxa honan munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren dira dituak. Jauna, ni ez da zinor, zure etxean sartzeko, baino santzaz bizateta sendatuko naiz.
apostoluen irakaspenez agindu dituzu jauna zure fededunak, zure sakramentuek indar berri gaitzatela, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela jaioko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. San Pedro hartu eta ate nagusitik ateako gea, elizari buelta osoa emango diogu, eta analiz identikan sartu eta egun bukatuko dugu. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, gugan